Lizentzia mota bakoitzak zehazten du eduki hori zertarako erabil daiteken eta zein eskakizun osagarri bete behar diren horretarako. Ohikoena Creative Commons by SA delakoa da. Kasu horretan, edukia berrerabil daiteke, baina ezinbestekoa da egiletza aitortzea. Eta baita, berrerabiltzen den hori lizentzia berberarekin zabaltzea ere. Alegia, lizentzia hori duten edukiak zabalditzakegu, baina soilik ez badiogu lizentzia aldatzen eta aipatzen badugu egilea nor den. Badaude beste aukera batzuk. NFC abizena duten Creative Commons lizentziek ez dute erabilera komertziala baimentzen. Ezingo genuke lizentzia hori duen irudi bat baliatu saldu nahi dugun kamiseta bat egiteko. Eta badira, berrerabiltzea bai, baina eraldatzea baimentzen ez duten lizentziak ere. Horiek ND abizena daramate. Lizentzia hori duen eduki bat berrerabili ahal izango genuke, baina ezingo dugu adibidez, beste obra baten barnean txertatu. Azken, bi mota hauetako edukiak, NC edo ND direnak, ez dira erabat libreak eta ezin dira adibidez Wikipedian sartu.